Arrateko bertso afarixa, 1983 urtean, egin zen lehenengo aldiz, Arrateko Kantabria jatetxian, eta ordutik ona, 27 urtetan egin da jarraixan, ez da inoiz etenik egon, igaz arte. 28. edizioen behar zen urtean, pandemia etorri zen, eta begi-bistakoa zen ezin genduala olakorik antolatu. Eta aurten, egisa da igual festarako eta jairako eta aukera handirik ez da hola, baina bai pentsa genduan gauzak zentzuz eta tentuz eta ganora zein da antolatu lehik ezela, ez da, eta zain genduan, Mikelek ezan zuen, eta zaitzik ez duitzen elizan, Kantabria jatetxian eitxia ezin ezkoa zen, afarixa eta... Bai, ikusitza beste leku batzuetan eta horan, funtzionatu izan dabela elizan eitxiak, erabaki genduan, pentsa genduan, Kantabrian ezin badugu egin, zaitzik ez du probatzen elizan geuk, eta alde horretatik horregatik antolatu dugu hemen, zer moduz ateatzen den. Gainera, eskerrak emotia neko genduk ez da, alde batetik, Xabier Apaizari, Amadorri, eta pixkate Arrateko kofradiari eta benetan lagain deskulako alako saio bat elizan eitzen, ez da. Gero akustik aldetikan eta guretzako beda gauza bat berrixa ez dakiu. Esperimentua, nik uste toki zelan aterako da, baina nik uste eta probia eitxia ondo dagoela eta alternatiba batxo bat hemen eukitzia ondo dago. Kantabria eta santutegia konparatu egin beharko. Puntako bertsolari izan ditugu horten bai, eta urtiekin igarri dugun beste joeratxo bat izan da bai gaztiena. Gero ez da, jende gazte gehiago etortzen da. Azkenengo urteetan pila bat. Eta hala izan behar du. Saioak iraungo badu urtetan, jende gaztia erakarri behar da. Eta jende gaztia erakartzeko, bertsolariak ere, tarteka aldatu egin behar dira, eta berria sartu, eta klaro. Urte betean pasatu gera, infernutik zeruraino. Kantabriako suatakea zerua zitzaigun baino. Bai, saio hasieran bere alargunari loratxo horta bat emango diogu, omenaldi moduan. Genekien makar zebiela osasunez, baina... Oso humila, bertsozale gainera morratua eta maite zeban bertsuak, maite zituen pila bat, gai jartzaile lanetan indaben lana ezingo etza inoiz eskertu, epaile lanetan behar dundakua. Bi ardatz euskanarek euskera eta bertsolaritza, eta gehien behar gendun garaian ere, Ibarren behar gendun gazte batzuk bertsotan nahi genduanak, eta Rafael agertu zen garai hartan, eta guri asko lagundu zigun, eta beti jator, beti humil eta beti prest.